datorren asteazkenekoa, urrengo astekoak, denak zuzenean ikusteko aukera izango duzu. Eta epaileak egin dauzkat ondoan, Jose Arrata Mikel, nahi duzuenean, pelotaren aurkezpen egingo dugu. Eta gero hemen, zareran ikusi dituzue, mutiko eta herriela zozketarako boletoa saltzen, eta zozketa datorren asteazkenean egin behar. Eta gaur zortzi datorren asteazkenean, txokolo horretegirako lau laguntzako otorua zozketatuko da datorren asteazkenean. Bueno, gatozen bada, lehenengo partiduko lau protagonistak aurkeztera. Epailearetarako Mikel Arroyo eta Jose Ibargoien ditugu. Eta lehen osan dut, zuzenean ikusteko aukera daukazuna noski, baina grabatuta edozein horretan ikusteko aukera ere badutzu. Berriko gorriz, aurrari adunakoa zazpituri elkartekoa, Aitor Zabala 18 urteetan. Bere atzelaria, Larraintzarkoa, Buruzbegi elkartekoa, 20 urtean Andone Gaskue Arratsaldeon. Eta esan dugu, bikote hau Zabala Gaskue, Pilarrengarako zerkatuta dagoela. Garriko gainez, Ilupe elkartekoa, Unai Anberdi Azpeitiarra, 17 urte, Arratsaldeon. Eta bere atzelaria, lehenengo adiz jokatuko du gaur Antigon. Sekulako etorkizuna daukan mutila dugu, Lander Erkiaga, Euskal Herriko herriarteko txapelduna da. Badakizu horten, zehan hori Bizkaiko titula lortu zuela, baina baita ere Euskal Herriko titula, bai berak eta bere aneiak ere, elkarrekin jokatzen dute zehan hori taldean, batak azten baina beste kadetetan, Lander zorionak titulogatik, 18 urte, Mikel Arroyo, Jose Ibargoien, epaileak, suerte denik. Arratsaldeon pilota zaleok, beste arratsalde batez, hementxe gea, Ligaxkako azken partidak ikusteko. Hasikoa oantxertan promesetakoa, sake agorrik tokatua, hau da Zabala eta Gaskuerentzat. Eta urdinez, Unai Alberdi eta Erkiaga Bizkaitarra. Erkiaga Aizpitarteren ordez, etorriaren atzelaria. Bikote gorria selkatua, bitik bi irabazia dituzte. Urdinak, kanpoan. Bitik ez dute bat berare irabazi. Beraz, Zabala Gasku eta De La Fuente Gamboa bikoteak dia selkatu danak. Bain partida betago ikusikoa finala horrekotara ze postutan iritsiko dira. Lehenengo tantoa jokatua eta Erkiagak bera botatu ezkerrez. Zabala eta Gaskurentzat lehendabiziko tantoa. Prest, adunakoa, zera duer dira. Erkiagak, zubiz ezin. Lehenengo aldia da Erkiaga jokatzen hemen Antigon, eta bi tanto hauetan notatu zaio pixkat frontoian tamaina idala
somatzen. Zela, partida honetan sailkapena ez dago jokun, baina alare lau pilotaiak nola ez irabaztea atera dira. Bain, Unai Alberdiren utxo eritxia, 3 huts. Unai Alberdi atzo Salvatore txapelketako Getarian jokatze Salvatore txapelketako finala jokatu zuen. Juvenil mailan, partida oso gogorra, irabazizun bera Ander Garmendiarekin. Fernandez, García, Ríos, Arnauta, esan bezala. Ordu bete pasako partida. Ikusiko dugu gaur nola on pilotari azpeitiarra. Aurreko astean nahiko kamu txikusi denun, bai erasoan, bai defentsan, bai hanka mugitzen. Eta ikusiko dugu gaur zira bat ere ona ez diote eman urrinen. Zabala. Zibozatu, Alberdik atzeratu. Asko golea. Jogotzeko pilotaka erkiak. Askoe. Ongi atzetikan. Pilotean. Mandio. Nafarrak. Rogotea sartu. Jaso. Zabalak aukera bain. Zubatea aprotxatu. Alberdik eraman. Atzelaria dute. Altura eta gora. 5 eta huts. Urdinen 5 hutsegite. Erkiak 4, Alberdik 1. Zer asko egin gabe, 5 kantoko diferentziak india gorriak. Golea zerantzun nahi. Erkia ba. Zala bipareta. Eta efektu askoekin emandako bipareta. Eta lurretik asko atea da. Beraz, 6. Gorriek egiten duten, beraiek egindako lehen tantoa da. Hortzea Zabala. Sakear dira. Ziaga, alturakin. Aresto bi gaina. Ezkerrez, ongi luzatu. Bizkaitarra. Hortzea Nafarra ezkerrez. Hau gora. Zondo aldea zaio eskutik, baina gora joan zaio Andoni Gasperi. Bikote gorria 19 eta 20 urtekoa. Bikote urdina 17 eta 18. Unai Alberdiren lehenbiziko sake izango gaurko arratsaldean. Zera du. Asko ezkerrez. Erkia Zabaletik. Ezkerrez altxa. Aztu, luze. Alberdi lauterdi gaino atera. Zabala bilatzea. Gantzera zu gozatu. Atzeratu Alberdik. Asko goleak. Alberdi ja oso altua. Zabalak atzera. Ezkerrez. Pilota pixka gatu zaio. Eta ez du erreakzionatzeko denborarik izan. Hasieratik diferentzia oso handia gorrientzat. 7 eta 1. Aitor Zabala. Lauterdian pumpa. Alberdi sartu da. Zerrairez. Aukera Aitor, baino paretan sartu eta ez zinatera. 2 eta 7. Ilunpe taldeko aurrela jantzat, eta bestea Zian horiko joko alai. Unai. Zake luzea, paretetik atera, askoek erkia jaso. Zabala bolea, txapara. Utsa askoko hasiera. 3 eta 7. Zaka nahiko motza, asko jaso. Alberdi gantxoa. Hortzi izan Zabala, baina saldo egin da baingoan. Zabaldu pixkat. Aitorre goleaz jaso.
Eta, bain, eta guztiz makurtu. Eta, beste utxegite bat. 47. Zira nahiko narra etxe ikusten nahi geha. Ja, pixkanaka. Jokalariak sartzen dian partidan. Zala, zota manu. Teño Alberdik. Kiagai pixkat gatu zaio pelota. Askue, ongi luzatu. Eta erkia horratzetik ezin. Beste pilotateak dute gorriek. 8-4, partia oso azkarra. Zota manozu nahi. Mantxoa, ez du batea gozatu. Zeratu nahi. Gazkoe. Korteko pilota. Erkiaga. Landu xerdin. Oso ondo gazko atzetik. Eta ez du gozatu. Zabalak. Alberdi. Ezkerrez atzera. Azo gazkoek. Ondo Erkiaga bain. Berria sartzen. Pilota politia gazkoe. Gozatzen nahi da eskubiz. Eta Erkiaga horratzetik galduta gabil. Eta beste tanto bat. Gorrientzat. Behatzi minutu dara mazki partidak eta 9-4 markaioan. Zabala. Ziaga, horrezko dik ainazkerrez. Azkue, Alberdi, zeratu, goleaz. Eta zabaldu egin da, Alberdi barrura, paretetik atea. Eman Aitorrek, Lander, eman. Golea, erra Azkue. Alberdi atera, Azkue zer egin, Zabala bipareta, Azkue zabaldu da, eta tanto. 10-4. Margarrena. Eta sailkatu dagoen bikotea. Este bikotea gogoratu ezagun, aukerari gabe. Hortxo Aitor. Eta behar dira. Ziagak, Azo, eskubi. Ezkerrez Azo. Ezkerrez erkia gale. Azkue, ezitasun gehiagokin. Mozu, Alberdi lekutik atea, erki, altxatu. Ezkerrez erkiaga. Zabala, zota manoz, jokaldiagi, eta atera. 11-4. Lanerdiak egin da. Eta partidak oraindik 11 minutu besterik ez. Alberdi. Kiaga, ezkerrez. Hortza Gazkue. Alberdi. Atza. Kiaga, gora, bai. Beste katxuat, dos ditu ja. 11-4. Bai, joaz gorriak. 5-8 batekin hasi dira. Eta diferentzia handia baia. 10 bideo joazen. Atera badu narrak. Ezkerrez. Aso, Azkuek. Jo. Zeitik, Erkiaga. Zala. Altxalberdik. Onge, asko eskubiz. Erkiaga. Tako asko somatzen zaio Erkiagai ezker horretan. Loteko zulotik, ezin. Galdute guzti zaio, lehenengo aldia dauna, datorrela atzelari Bizkaitarra, eta lehen reboteko zulotik ezin jarri. 13-4. Alberdi sartu goleaz. Ezkerrez atzera.
Hacemos zerkia da. Gaskoen, Erne, eta Gerki atzeratu pilota. Zergak. Zabala. Atzeratu. Paso, aire, utziegin. Gasko moztu. Alberdi kaltxa. Alberdi kantxoa. Zabalak. Paso du, bolea bain barrura. Hortxe dago Gaskoen, baina ez ziren eraman. Barrura egin dio bote hori, paleta jota gero eta Alberdiren lehen dabiziko tantoa. 5-13. Partida oso azkarra da. Hau izango zan tanto luzena. Eta Urdinen aldera hori da. Zabala golea. Alberdi. Paleta ezkerrez, latza. Txokoan egiteko inakua bai zekan postura horre, baina azkenean bi paleta bizi. Eta frontoi honetan bi paleta efektuakin abidera handiz ateatzea. Zabalak bi egindako ditu horrela. Alberdik lehena. Alberdi. Inaku bat txokoan. Zabala oso motel pelotan bi joazen da eta Zazpiarrena. Bikote Urdina entzaz. Bai, joaz peitearra. Para Oterdin. Eskuek, erresto dikaina. Tiaga, pixka joz. Eskuek bizita surtia horrekin atatzen zaio pileta. Alberdi zartu, Zabalak aukera, Inakoa, eta bi, lehenengoan. Hortxe, tirabirak aurrean. Alberdik aukera, Inakoa, Zabalen, eta tantua. Zortziarrena, ematezen hor pilota bat bigarren gotean, baina epaiek ez dute deus esan, da tanta jarraitu, tira bilan erraurren, eta azkenean Urdinek gata dute. Partida, Zortziarrena badute, eta nahi jarri pilota jokoa. Gasko. Antxoa berdi, Antxoa, insegurizatu, jokoan, Zabala, atzera, Ekiaga denbora egin, Gaskoa, atzera, Gerki, paso. Zabala. Paleta. Asko eskatu. Tia, jotzeko aukera. Bai. Ongi Gasko golea. Hortzu nahi. Gustatu. Zabala. Venga, libre, venga. Mate Gerkia pixka gehiago ematen. Eskubi horrekin. Eta eskarratxo bat eskerrarekin. Eta bat ere ondo kolokatu. Pilota bera joan zaio. 18, gorriek etxeden askatute. Atxeen hartu dute, gorri eskatu dute atxeen aldea, baina lehenago altxai alkitik, eta prest. Zabala. Alberdi txota bano. Askue. Sartu Alberdi. Txaukera, atzelatu. Ezkerra ere, zeraman. Hor txoko bainakoa egin nahi. Erkiaga presion, keino egiten bali mazion. Baina,
Txokoan utzi, baina bera. 15. Gorrientzat. Gipuzkoarra eta Nafarroarentzat. Aitor. Zaila luze, zabetetik atea, Arkiagak, Erki eraman. Libre. Sartu Alberdi. Esperatu Aitorrek. Lekutxarretik, Ander, aukera. Txokoan, oso altu. Nahi zabaldu. Alberdi eraman. Txokoan. Bizti eta beste kanto bat Aitor Zalarentzat. Bost egindako, 3 galdutako ditu, adunako aurrelaria. 16-18. Zera Aitorrek, luze. Zera Bezkerrez, aukera. Zera guzti zuruzatu, Alberdi Zabalean, jokaldia, zera Aitorrek. Zera Zabaldu, airez. Baina berak Zabaldu, Aitorrek, arazio gabe. Erkiaga, motivatu pelota eta ez zinera eman, baitu 7 galdutako. Hamazazpi eta 8. Behatzi tantoko aldea dugu ja. Paretakin, ezkerrez. Kaskoa. Hor txerkia da. Kasko eskatu, ezkerrez. Aurrera. Zera, 6-tik. Ezatzeko bileta. Ezkerra eman. Ezkeragak ez zin. Ezatzeko bileta zuen. Sokamutx, horko atxalde honetan atzelari bizkaitarra. Zortzi da zortzi. Zabala. Zabitarekin, Ezkeragak jaso. Ezkue, hartu, Alberdi atera. Hortxe aukera, hartu. Alberdi. Zeko ainakoa, jaso Azkue, Zabaldu. Lekutxarrera, Alberdi atera hortik. Olea, hortxe Erkiaga. Ezkerra ezatzea. Azkue, ezkerra irez ezin. 9. Bikote urdina entzat. Eteo pilota urdinakin jarraituko dutela. Hai, eta urdinakin. Munde paiak unairi. Esteratzeko. Qué buena. Da, gorrientzat, beste tanto bat. Meretzi eta beratzi. Hasieratik jundia. Eta ez dugu partidarik izan. Hortxe, sakez, sake zaila zan. 20. Entendu, 3 partida iraziko dituztela Zabala eta Gaskue ligaxo honetan. Eta lehen postuan zertatuko dira. Final aurrekotara. Zabala. Paleta. Baino kanpora. Amarreta bai. Hortxe da, pilota azpeitera. Zabala zeta manoz, gora! Partida oso azkarra dago. Da unai. Asko eskubiz.
Tira, ondo ezkerrez, gozatuz. Erdia. Hala, zuta manos. Ezkaitarrak, paso. Asko ezkerrez. Alberdi sartuko da jokoan. Zukoan utzi. Zabala bipareta, eta beste bat etortza dena. Ze konfiantza hori da erakusten, Aitor Zabala. Erremate horrekin, biparetari. 21. Jendearen txaloak, Zabalaren azkeneko sakea du. Luzez, eta Luzegi. Alberdi. Zerrea Zabala. Alberdik. Zalora bota nahi, baino ezin. 23 minutuko partida izan dugu. Oso partida iraupen gutxikoa. 22 Zabala gaskoentzat. 3-3 irabazi. Eta lehenengo postuan sailkatu dira. Final aurrekotara Alberdi eta Arkiaga. Ez dute bigarren partidorik irabazi. Aste artean, finalerdietako ligaskarekin hasiko gara. Bikote bat Errioxatik etorri zaiguna, beste bikotea Nafarroatik etorri zaiguna, bikote batak zein besteak duten finalerdietan sartzeko aukera. Gogoratuko dugu multzo honetan, Joritzegi Guren eta Mariezkurrena sarkatuta daudela finalerdietarako. Bi bikote hauen artean, Lerenak eta Altuzarrak derrigorrez irabazi egin behar dute. Eta Salaberri eta Lutxiniek utzi, 19 tanto baino gehiago egiten. Salaberriak eta Lutxinek nahiko dute 20 tanto egitean final erdietan sartzeko. Gerriko Gorriz, Errioxatik etorri zaizkigu biak. Najeratik 20 urte Oskar Lerena. Elenkere garaian, Lerena aztekin ibili zen, 3 urte tardiz, gaur egun Asegarza Baikoarekin dabil. Ezkareikoa da, 21 urteko atzelaria, Jorge Altuzarra. Jorge. Aurkaria, Bier Nafarrak, Goizuetako 19 urte ozta Iker Salaberria, etxaldion Iker. Zugarran lekoa, Ibilakoa, 23 urterekin Aitor Alduntzin. Aitor. Eperia, Mikel Arroyo, Joserra Ibarben. Comentábamos que Salaberria Alduntzin tiene que hacer 20 tantos para llegar a semifinales. Y Lerena Altuzarra tiene que ganar el partido por 3 tantos. Si no lo hacen, no entran en semifinales. Arratsaldeon, bigarren partida astear. Hau, hemen bai daola asko jokoan. Final aurrekotarako txartela dago. Joritzegi Guren eta Mariezkurrena sailkatu behar ditugu. Lerena eta Altuzarra partida irabazi behar dute, baina 22-19 edo gutxiago. Gatik utzi behar diote Salaberria eta Alduntzin. Salaberria eta Alduntzin, berri, 20 tanto egin. Behar dituzte, sailkatuak egoteko. Esan bezala, Salaberria eta Alduntzin 20 tanto, Lerenak eta Altuzarrak 22-19 edo gutxiago irabazi behar dituzte. Joritzegi Guren eta Mariezkurrena sailkatu bat dut. Zia partida, lehenengo tantoa. Eta bigarrena ere bukaera ekin izan dugu. Lerenak txokoan utzitako inakoa. Txapa. Hotxa atera du eta lehen tantoa urdinentzat. Bana. Goizuetarra. Lena bolea. Alonzein. Altuzarra gaur Sarasaren ordez. Etorri da. Sarasa eskutako minakin. Bikote Errioxarra osatzen ari dira gorri. Salaberria ezkerra. Lena bolea. Zelaria ondo laguntzen.
Salaberria, gantxoa. Lerena Iñakoa azalea. Paso Salaberria, Altuzarra. Gole azaluntzin, Bizi. Lerena gatzera. Aluntzin. Lerena jokuan sartu. Paso Aluntzinek. Altuzarra. Paret askorekin, Aluntzin. Lerena. Gantxoa ez bate goztatu, Salaberria bipaleta. Eta guzti izatera. Txokoan. Beha zabaldu Ikerrek. Altuzarrak. Beste. Herrian txikitaka egon da, eta Salaberriak ederki zabaldu. Leku txarrera eta Altuzarrak Fermin, ezin jaso. esan manexi, albert jarri un Facebooken eta Twitteren hasi diala. Esan manexi... Biharrena Salaberria eta Twitteren hasi diala partida. Alduntzientzat. Bada Iker. Atera, gole Azlerena. Atera Aluntzin, Eskubiz. Paret askorekin, hortxe Altuzarra. Aluntzin. Onge Altuzarra, zira honetan. Lerena, beste Iñako egin izan du txokoan airez. Bigarren akatsa. 3-1. Berez, favorito gisa Salaberria eta Alduntzin bikota da. Frontoi honetan, bikote oso handia aurkeztute. Frontoi honetako eta edozein txalgetarako bikote oso handia da. Eta Ikerreko hain, opari latza. Atera du Oskarrek. Eskubiz jarri. Azpitik, Alduntzin, eraman. Altuzarra. Altikan, Kontixerri jo, zugozatu, Alduntzin, ezkerrez orain, eraman, Salaberria botez, atzeratu, goleaz, Salaberria, Kontixerdin, sartu da Lerena, Zabaletik, atzera, paso, Keinu, Alduntzin, erki atzeratu. Atera da Pabetetik, ondo Altuzarra. Salaberria, Iñakoa txokoan, eta ederra. Kolpe hori ederki menperatzeko aurrelari goizuetarrak. Eta Lerenak ezin jaso. Lau eta bi, Salaberria eta Alduntzin aurretik. Iker. Gole Azlerena. Altuzarra. Gole Alduntzin gain. Altuzarra kirutik. Azeratu. Hor Alduntzin oso segura. Bain botez. Lerena. Gozatu. Goleaz. Paso. Aire sartzeko modukoa. Gantxoa ederra. Oskar Lerena. Aurreko astetan ere txalketa honetan ikusi jau aurrerapen ikaragarria gantxoarekin eta haze ondo gurutzatu duen aurrelari Errioxarrak. Bado Lerena. Zabalea atera, leku txarrera, Alduntzin jaso. Iñakoa oso altua, Alduntzin erne. Altuzarra. Salaberria, irutik, golea sartuko da, eta azte goleak, eman dio. Atera Alduntzin. Ezkerrez. Fresko ikusten zaio. Altuzarrari hemen atzetik. Eta hau, ia, gora. Lerena. Bien tartera, Altuzarra. Lerena. Kontixerdian jo. Altuzarra, Alduntzin markatu, kolokatu azeon, atzeratu, baina Altuzarra ezkerrez, altura eman da. Paretatik atera, ezkerrez Altuzarra.
Salaberria, eta manos, goleak alatza. Nakua, paso Lerena, Alduntzin. Lerena, gantxoa, Salaberria, txokora, atera. Nako oso altua, hortxe altu zarra, ezkerrez atzeratu, Alduntzin, eraman. Lerena, Zabalea, Salaberriak atzeratu. Hortxe ez, keinu. Aldunzinek atzera, goleaz. Bizi, ipareta. Lerenak, ederki, defentsan. Alduntzin, gantxa altu zarra. Bado Aitor. Altu zarra reboteko zulotik. Salaberriak atzeratu. Ezkerrez altu zarra. Tanto luzea doa. Beti goleaz. Iraman. Salaberria. Zeinako bat. Azuzan Lerena. Gantxoa. Paso altu zarra. Pentsa oso ona iriez. Irakuste bikote horria, baina hau gora joan zaio Lerenari. Tanto luzea. Zaten ari ginen defentsan ederki aritziala bikote gorria eta Lerenak galdu 5 eta 3. Arna sartzen, Salaberria. Kumpa lautardien, eta atera. Goleaz Lerena. Zu gozatu gantxoa, Lerenak atzeratu. Ongi Alduntzin, gozatzeko pilota altu zarrak. Alduntzin, oso, Lerena, atzeratu honek ere. Goleaz Alduntzin. Hortxe altu zarra. Erraman dio, baina gora. Gora. Ezker pareten, goian. Baina, pilotaka, latza zan ba. Zaten ari, fresko ikusten duela atzelari Errioxarra. Goleaz Lerena. Aldunzinek eskatu, ederki atzeratu, rebote gozurora da. Boti goleaz ez zin. Bizkanaka, badoa bikote Nafarra. Iker. Lerena, zeta manos. Aldunzinek eskatu. Sartu da, Lerena irez. Gantxoa, ez dut zuzburutatu. Atzeratu Oskarrek. Eko oso etxarrera. Eta ez zin Aldunzin. Oso pilota txarra zen, eta gutxigatik ez beraman. Aitorrek. Frontoi honetan oso ondo ibiltzen pilotaria, Alduntzin. Bai aire eta bai reboteatzen. Erki defenditzen dut. Lerena Zabalea. Oso ondo Aitor. Sartu da, ze gantxoa. Paso Salaberriak. Zabaldu. Paso Ikerrek. Bai, atzera. Lerena, Nakua, azte tantoa jokatu duen aurrelari Errioxarrak, denetarik egin, eta ederki bukatu. 5 eta 7. Gogoratu, bikote horria partidera behar duela, baina Salaberria eta Alduntzin 19 edo gutxiago utzita. Salaberria eta Alduntzin berriz, 20 tanturekin, finaurrekotan, egongo ziren. Ezkerrez Alduntzin, sartuko Lerena, eta zaila guzti zondo atea, altu zarra, ezkerrez Alduntzin, sartu, saldo egin, da Salaberriak jaso, bai? Atera, eta, bai, edaman, zabaldu, hortxe Lerena. Zeratu ezkerrez, 6tik altu zarra, ezteinako bat, eta Lerenak ezin. Mateo Ñako hiek oso altu joatzela, baina sartzion efektua paretera asko sartu eta oso zaila da eramatia. Denbora eskatute ordinek, 8 eta 5.
Prest lau pilotaria kantxara itzultzeko. Salaberriak aterako du. Gaien pelota eskatu. Eta lanean jarraitzea. Zira ederra ikusten nahi eta. Atea dugu itzitarrak. Zarra, Salaberria, Aztu, hortxe altu zarra, altura erdi eman, baina hau ere gola jontzaio. Pilota aizaio ateatzen eskutik, baina pena biga aldutako hiek, pilotaka itzela zian. Atea du ikarre. Zake nahiko muzta, zarra jaso, aluntzin, erdi atzeratu, bolea saltu zarra, atzera aluntzin, bain botez jarri behar, Salaberria, pasaten utzi, beste pilotaka bat aluntzinek, bolea, aldu zarra. Beste olea bat, Salaberria, berriz atzera, beste ole bat, aluntzin, atzeratu, baitetik atea, zauteko zulotik, jaso. Hortzu Salaberria. Beste inako batxokoan, jaso lerena, jaso baino gehiago, atzeratu. Bain lerenan aukera. Zuen bixerden jo, bizi. Altu zarra. Zeitik aluntzin, erki. Pilotean, jarraitzu dute, behatzilariek. Aluntzin. Lerena. Zelanto luze bat, borrokatu da. Altu zarra. Salaberria sartuko da. Eta manoz moztu. Atzera. Boti golea, zezin. Lekua zegan. Bisua estiratzeko, baino. Boti goleaz jo eta ezin. 10. aurdinentzat. Pilota eskun Ikerrek. Sake ateatza da. Lehena goleak. Atzera Ikerrek. Altu zarra. Pilotaka latza. Taluntzinek. Ezin. Bazuen lekua pixkat gehiago estiratzeko besoa. Goitik eman. Eta zuen pixera ezin iritsi. 6-10. Aluntzen. Zuzarra. Bizi. Ondo aluntzin ben atzetik. Aluntzinek eskatu. Paso altuzarra. Salaberriak. Paso lerena lurretik. Aluntzinek atzera. Alduzarra zaitik. Gantxoa. Ze gantxoa jo duen. Gorriek txapautxa eman duela esaten ari dira. Zaki hemendik ondo ez du ikusi. Maikagarrena kontatu dute. Urdinentzat. Gantxoa ederra zan bat. Bada Iker. Ezkerrez altuzarra. Iritsi. Zabaldu. Da, kanpora. Zazpiarrena badute gorriek. Atzetik partida guztian, baina tartea handiri gabe, urdinak. Zazpi eta maika. Zakabizi, Salaberria, Sotamanoz, ederki. Altuzarra gozetik. Aluntzin, altura erki humanaz, boti goleaz, Altuzarra, Keinu, goleaz bain, haze goleaka.
Pareten, jo, ondo estiratu besoa. Altuzarra. Zalarria, gantxoa. Paso. Alduntzien eskatu. Zalarria gainerutik. Txokoan, jokaldia. Gantxoa. Ondo Altuzarra. Lerena. Alduntzin. Hortxe Altuzarra. Iota zaila. Paso Alduntzien. Arrimatukoa. Atera bai Alduntzien. Pareten. Denbora gehiago Alduntzien eskuiakin. Guztiz gozatu. Lerena atera behar. Zalarria barrura boleaka da. Eta Lerena. Gora! 12 eta 7. Zalarria prest. Daien pelotateak gaute. Bostantoko aldea du. Zalarria. Altuzarra harkatu. Hau txalduntzin. Zabaldu. Erki, Altuzarra. Alduntziak gora. Partidan galtzen duen lehen biziko pilota. Atzelari nafarrak. 8 eta 12. Lehen eta Altuzarrak. Gaien pilota atea dute. Pres Lerena. Nafarrak gaien lekura. Nintzin. Ondo makurtu da Lerena. Jaso. Altuzarra ezkerrez. Ongi atera. Hor txalduntzin. Egorakin, ederki, altura emanaz. Piloteo polika. Iatzelarien artean. Bain, ezkerrez. Atera. Zalarria sartu, txokora. Lerena, jaso. Lerena. Naku batzale. Zalarria erne. Goleaz. Bizi. Alduntzin, edarki atzatu. Berriz goleaz. Zalarria. Gatzera. Boti goleaz. Erdira. Lerena. Araze gabe. Bolea gain Lerena. Jokaldia Zalarria. Hace uste jokaldi hon bat. Efektua barruruntze maten. Eta beste tanto bat. Petrolea idateatzen. Jokaldi horrekin. Lerena asko mugitzen. Eta ze ondo sartzen duen pilota efektu horrekin. 13. Batu urdinek, 20 tanturekin, finalrekotan, egongo zirela. Gora! Altuzarrak. Salaberria prest. Atera du. Altuzarra ezin. Zake pozoitxua oso. Eta gehiengo tartea bakate. Bai Salaberriak eta bai Alduntzinek, 15. 5 tantu behatzen zaila sailkatzeko. 7 partida irazteko. Notaban Lerena, Zalarria gaukera, bizitxokoan, keinu, Alduntzinek gozatu, bolea Altuzarra, gantxoan, Naku batxokoan, erki Zalarria. Bikote oso indartzua, direla ari dira erakusten.
Eta oso ondo konpenetratzen diela. Bada Iker. Partia puskatu egin da. Da, azte goleak azalea. Botatu Lerenak. 9 eta 16. Errefera zuzena. Berriosaren alde. Zabalea sakea, bizi. Ondo Alduntzin. Altuzarra. Ezkerrez, Altuzarra. Alduntzin. Luzatu. Zalarria, ezkerrez. Zabaldu. Lerena, atzera. Hortxe Lerena. Atzera ezkerrez. Ego oso txarrera. Jaso, Alduntzin, azte pilota jaso duen. Baina Zabaldu. Hore ere bai, Salaberriak. Atzera. Alduntzin. Hortxe Lerenak aukera. Zabalean. Eta tantoa. Tanto polita oso ikusi duguna. 10. Gorrientzat. Hortxe afizionatuen txaloak. Ez da gutxirako. Errioxarrak 10. badute. Txelauak arna sartzen. Lehenak hartu pilota. Bada Oskar. Sakea motz. Bizi, aukera bai, pilotan bila ondo jun, baina altu utzi, dejada bai. Alduntzin, kanpora. Hamaikagarrena. Lerena eta Altuzarraren zat. Ekaldi politia zan, altu galdu zaio, Alduntzin. Erki bitxi baino, kanpora. Lerena. Baina Zabalea. Saka bariatzen ari da. Aukera. Bizi Zabalea. Jaso Salaberria. Eskubiz jarri. Zabaldu berriz ere. Salaberria. Hortik atera. Altuzarra goleaz. Alduntzin. Oso ondo. Atzetik. Oso gora Altuzarrak. Da urdinek partida geratuko dute. 17 eta 11. Frontoietik kanporatea dira, lau pilotaiak, da bueltan dira ja. Lehenak animak ematen Altuzarrari. Salaberria azkeneko ajustak egiten. Pilota eskuan. Teatzeko prest. Lerena. Zabaldu. Atua. Pikean jodo azkeneko momentuan. Eta Altuzarrak ezin jaso. Final aurrekoa bitan tola dute urdine.
Salaberria pilota eskuan. Palau terden. Paleta askorekin. Paso Altuzarrak. Sartuko da, gantxoa. Ze ondo, gurutzatu duen. Eta emeretzi garrena. Asko bukatzen gau Salaberriak. 10 ditu. 3 galdutakorekin. Lerena berriz. 5 egindako eta 3 galdu. Salaberria. Altuzarra. Txokoan. Lerena saldu. Leko sotxarrera eta tantoa. Salaberria eta Alduntzen final aurrekoetan daude. Lerena eta Altuzarra kanpoan. Horatu beste bikotea Joritz Egiguren eta Marizkurrenak osatzen dutena dela. Horiek ere barruan dira. Jokoan da ona, garaipena. Alduntzen. Erki atzeratu, motibolea Altuzarra, oso ondo. Alduntzen. Sartu Lerena, Klaria gelauntzeko. Bipareta. Oso altu, honek ere bipareta. Zebizti, baino kanpora. Gebezarreko bipareta egin du Oskar Lerena, baino 21 garrena urdinentzat. Final horrekotan daude, partia irabazi nahi dute. Eta Salaberriak azkeneko sake aterako du. Haize hartzen, Txaloak. Badago Itxotarra. Altuzarra, baletetik atera da pelota. Inakoa txokoan, erra, eta Lehenak ezin jaso. Eta Salaberria partida 12 tanto bukatu du. Amaitu du. Lehenak 5 egin 4 galdu, Altuzarrak egindako bat eta 4 galdutako. Alduntzinek 2 egin eta 2 galdutako.